Xagu txiki, xagu maite, zulotxoan gorde zaitez. Maite Franco ipuin kontalariak aurkezten du. Katuk ikusten bazaitu, urretxuko udala. Crash, crash, Zumarragako udala. Jango zaitu, Zumarraga eta urretxuko udalik babestuta. Noski, oraingoan ere, asmatu beharko duzue. Oso erraza dugu gaurko asmakizuna. Entzun, tarrepikatu nerekin. Karras, karras. Gaztak eman gustua. Zepoak disgustua. Eta neuk, sustua. Zer ote da? Gaztak eman gustua, zepoak disgustua, zepoa badakizue, trampa bat, animali batzuk harrapatzeko, eta neok sustoa. Animali bada, nahiko txikia. Ez dut ideierik, ze izan, ote, daiteke. Bai, asmatu duzue. Pista derra eman dizuet, Ez kejatu, hori da, xagua. Kontatuko dugun ipuina, hause baita. Xagu, katu jalea. Jani Rodarik asmatutakoa. Jani Rodari, orain dela 100 urte, jaio zen, idazle eta pedagogo italiarra da. Eta haren omenez, hor gabiltza kontalariok eskuin ezker, haren ipuinak kontatzen. Gaurkoa bereziki gustatuko zaizue. Eta hasi aurretik, beti bezala, eskuak aurrean, eta esango dugu, kukua, kukua, ipuina, hasiko da. Begiak erne, belarriak tente, mingainatera. Eta zuloan gorde, nik kontari eta zuek entzule. Neskamotilok, bazen behin, liburutegi bat. Agian urretxukoa, agian Zumarragakoa. Berdin zaigu, baina ziur, zure inguruko liburutegia edo hurbil dauen baten bat, edo baten batean gertatutakoa dela, zuk aukeratu non. Eta ara, liburutegi hartan bizi zen sagutxo bat, zoriontsu, batetik bestera, hau jan, bestea jan, libura jan eta jan, liburu zainak askotan aurkitzen zituen, paperak horrela bai, fuskatuta bezala. Sagutxoa ibili da noski. Gure sagutxoak, egun batez, aurkitu zuen liburutegiko leiho bat irekita, eta bat ere pentsatu gabe, jauzi egin, txuk! Eta kanpora atera zen. Liburutegiaren ondoan, bazen belardi bat bezala, antxe belarra, eta belardi hartan, sagutxo honen lengusu eta lengusinak ibiltzen ziren, normalean. Elkar aurkitu zutenean, han hasi ziren beti bezala berriketan, eta ez dugu esan, baina liburutegi honetako xagua, arrosko xamarra zen, Eta egun batean esan zien, kaixo lengusin, zein modu zaudete? Ondo, betiko moduan, badakizu? Betiko moduan, zuek bai aspertuta bizi, ni berrez, ni liburutegian bizi naiz. Nik liburu artean pasatzen ditut egunak. Eta noski, irakurtzen ere badakit. Zenbat gauza dakizkizun, lengusu? Bai, gauza asko dakizkizuek berriz, irakurtzen ez idazten ez duzue jakingo. Adibidez, galdera bat beste egingo dizuet ikusteko noraino zareten tontoak, kaikuak, ala, ez jakin hutsak. Hona hemen galdera. Zuek inoiz, janduzue, katurik. Katua, ez da ipatu ere, oze beldurra, katua gure txaila da. Nola jango dugu, katua? Katua jan daitezke. Nik, orain hilabete bat januen bat. Ze goxoa, izugarri gustatu zitzaidan. Han joan nintzaion poliki eta gutxien esperoz, baina ras, osori jan. Zenbat gauza dakizkizun, lengusu, erantzun zioten, bai? Bai, gauza asko dakizkit. Eta ze gusto zuen katu horrek? Katu horrek? Bazuen tinta eta paperaren gustua.
Bai, gauza interesgarriak gertatzen dira liburutegian. Eta, otxozakurrik janduzu inoiz? Otxozakurra, ze beldurra, ze beldurra. Otxozakurrak zoragarriak dira, baina batez ere gosaltzeko, lotarakoan kalte egiten diate, bioztarra ematen didate. Bai, lehengo egunean, olako bi jan nituen. Bi gainera! Bai, bi jan nituen, bata txikia, bestea goxkorragua. Eta nire betiko taktika, nire betiko trikimaiua gutxien espero zuten. Barrura. Ara, zubai ausarta, eta ze gustu zuten otxo txakurroiek. Ze gustu zuten? Ze zango ziopanik. Tinta eta paperarena. Zenbat gauza dakizkizun lenguzu. Segi kontatzen. Lehengo egunean, errinozero bat jan nuen. Errinozero, zubaiero! Bai. Ta nolakoa da errinozero bat? Nolako izango da, ba? Errinozeroak dira, errinozeroak bezalakoak. Zenbat dakizun lenguzu. Segi kontatzen. Bai, gauza bera. Eta olentzero, jandu zuen inoiz olentzero? Olentzero? Baina zu bai, ganberra ero. Eta antxe, jarraitu zuen zer jan, zer ez, eta guztiek gustu bera zutela, tinta eta paperarena. Honezkero zu jakingo duzu zergatik ote zuten gustu hori, ez da? Jantzituen animali guztiek. Hizketan ari zirela, halako batean, antxe azaldu zen sekulako katutzarra. Poliki. Liburutegiko xaguko lengusu eta lengusinek berehala ikusi eta eskutatu egin ziren, ondo eskutatu ere. Baina liburutegiko xagua hangeratu zen, zer egin etzekiela. Dardarka. Katuak orduan esan zion. Zu altzara, katuak jaten dituen xagua. Bai, ni naiz. Zu zara. Bai, ni naiz, baina ulertu idazu, nik jaten ditudanak paperezkoak dira, liburuetan daudenak. Noski, asko irakurtzen duzu, miau. Hainbeste irakurri eta hain tontoa izan, honezkero jakin beharko zenuke errealitatea eta fikzioa literatura desberdintzen alegia. Saguek ezin dute katore jan, txotxolo! Bale, ikasi dut, baina oai mesedez, utzi dazu libre, utzi dazu aldekiten alegia. Baina katuak ez, katuak jan egina ez zuen sagua, oso aserra zegoen entzun zituen gauzengatik. Eta katuak liburutegiko sagua harrapatu behar zuen momentuan, taka. Halako batean, handi pasazen armi-arma despistatu bat. Katuak armi-armari begiratu, liburutegiko saguak momentua aprobetxatu, ies egin eta xiu! Liburutegiko leiotik sartu zen berriz ere bere txokora. Eta katuak armi-armarekin konformatu behar. Arrezkerotik, liburutegiko sagua ez da berriz ere liburutegitik atera, naiz eta askotan leioak irekita aurkitzen dituen, beldurrak aidean bizi da. Ta neska mutilok, oraindik ez baduzue zuen liburutegiko sagua ikusi, horrek esan nahi du, gehiagotan joan behar duzuela, harrapatu arte ikusi arte, eta nonote dagoen espadakizue, liburu zainei galdetu, agian kontatuko dizuete, edo agian ez, agian sekretua gorde egingo dute. Izan ere, aurkitzen baduzue, fandango, akabo bere bizileku lasai eta goxoa, eta liburutegiak zerbait izan behar badu, hoxe, liburutegiak izan behar du leku goxoa, denontzako, pentsatu eta egina. Ta neska mutilok, katu, ipuin egin da, buka, miau, tu. Ta gustatu bazaizu, txaloka, miau, tu. Aio!